Zegaitik etorri zinen, gero? Zegaitik bueltatu zinen? Segaitik? Ba, juen etxen, konsulo espainola dana. Beno, desan duzen, ja, pasaporte bat, da Espainiara joeteko eta esausten, onden osetz. 40 urte kumplidu hartien, bera ez duela moten. Zeukerro gehinak. Pasaporte. Gero baietz. Gero, tranquilo joeteko, multia epaguko ala, multa txiki bat, fronteran, baina, hasi pago eta gero libre neula. Da lan txikitorren etxe gero. 40 urte inge, eta multi pagatu zenun fronteran? Multi pagatu zenun fronteran? Bai. Eta ez duzu ekiko pagatu? Seilue de 200 pesetas de sello. Eta gero hona etorri zinien zelan topatu zenun? Eso es, hemen gero, eso es. Bierra topatu zenun? Bai. Nora joan zinen bierrera? Eibarrera. Eibarren. Gero, Nicolás Correa. Fábrica de fresadoras. Eta hemen bueltatu zinenien gero problemaren bat ikizenun, berrido poliziarekin edo guarda zibilekin edo ja, ez? Eso es.